esan nahi du ez dakit protagonista damuntzen diren edo ez. Damuntzen direnak ere izan zitekeen? Bai, nik uste azkenean titula jarri ezakezula galdera moduan, ez damuntzen ez direnak, ez dakizu, azkenean damuntzen diren edo ez, nik uste nik ere ez dakidala ez zentzu batean, baina, irakurrak bera jarriko du. Esan daiteke iruren daukatela batera adina ez da, berdintxo, 30 urte inguruan edo ibili daitezke. Horiak, gazteak dire, baina ez hain gazteak, ez? Zentzu horretan ez nuen niraben historio bat kontatu nahi ez da, ez delako nire ikuspuntuan ikuste dut. Eta azken finean ikuste dela gaur egon tendentzio dut daukagula, ez azkenean atzera begiratu hori egitera eta esatera eta hau zer, eta hau egin izan manu zer, ez eta nik uste hori ebixirat gure fantasiak dut dagoela, ez azkenean hau egin izan manu zer, hori ez da egiazko zerbait dena, nik uste dut sortzen dut zer dela, ez eta hori nahitik fikzioak edo fantasiak sortzen